argiek ez dituzu piztu. ospatu ahal izateko. Erruki jauna,
Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jaioko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. San Pablo apostolak urteak, Señor, Cristo
egin bezala, gero kristau guztiek ura ez etortzean, ondoren azken duen, kriston jainko eta herriak itzultzen dionean, ahalmen magitetan da guztiak ezerestu ondoren. Berak dezula baiko beretzat, jainko etxe guztiak herriaren azken egin arte, eriotza izango da, azkenik ezerestuko zen txaia, izan diren inkursan horrelario, guztiak herriaren azken izate ditu. Hau da, Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen Judeako herri batera. Eta Zakaria semean sartu eta Isabeli agurra egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko jauzi egin zion aurrak sabenean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen handiz. Bereikatua zu emakumeen artean, eta bereikatua zure sabeleko fruitua. Nondik nire jaunaren ama nigan aitortzea. Zure agurra nire berabietan iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pozez sabelean. Zorionekoa zu sinistu duzulako, beteko gaitu jaunak esan duzuna. Orduan Mariak esan zuen, handi esteko nire animak jauna, pozaren pozez daukat nire barruna, jainkoa baita nire salabena, ikusi baitu birabe honen ezereztasuna. Doatxo behituko naute gaudanik izaldi guztiek, haudiak egin baitezki ahal guztiunak. Santua da haren izena, eta haren errukiak izaldiz izaldi, beldur diote ingana. Bere besoaren indarrak erabili du, buruarroak suntsitu ditu, bota ditu beren aurkitik aurrizkiak, eta gora jaso ditu bezerezak. Ondasunez, bete ditu gozo zeudenak, eta esku utzik diari asko zeudenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure soei alazien hitzemana, Abrahami eta ondoren goi betiko esana. Hiru hilabete inguru egon zen Maria Isabelekin, eta gero etxera joan zen. Jaunak esana. Gure herriko zaindaria ari dira ospatzen, Abisoko zaindaria, Ama Birjinaren zeruratzera, edo Ama Birjina zeruretara jasoa, hoixe da, Areso horrek, aukeratu zuten adoptazioa bertako zaindari bezala, eta baita ere bertako festak ospatzeko. Esaten izange bi gauzak oso lotuta baitaude. Jangoikoak nahi dugu zoriontasuna eman, nahi dugu gu alai bizitzen saia gaitezela, ingurukoei ere bizitza atseginagoa egiten saia gaitezela. Horregatik, herri kristauetan eta batez ere herri katolikoetan aspaldidanik ohitura handia izan du da. Edo bi ohitura oso importanteak bat, zaindari bat aukeratzekoa, santu bat izan daiteke edo Ama Birjinaren adoptazio bat, Aresoko kasuan den bezala, eta bestea festa egitea. Festa ikusten dugu Jesusek alako bizimodu daukizuela, berak alaitasuna eta erabat bere inguruan edukitzen zuen. Ikusten dugu bere aurreneko miraria Jesusek egin zuela hain
harta dugu gaurkoa, abuztuaren 15ean, Ama Birjina zeruetara jasoa. Eta laugarrena, Ama Birjina sortzez garbia, abenduaren 8 ospatzen. Hala horiek dira, hauek. Gaurkoan hain zuzen, ospatzen ari da, Ama Birjina zeruetan dagoela, gorputz eta animan jagoikoak ala nahi izan zuelako. Eta Pio Amabigarren aita santu, 1950 urtean, zereko dogma bezala deklaratu zuen, proklamatu zuen. Modu hortan, adierazten dugu kristau guztioi, Elizak garbi dela hori egia dela. Ama Birjina zeruan dagoela gorputz eta animan. Eta denok sinistu behar dela. Baina esan genezake, lehenko aresoabek aurrea hartu ziotela aita santuari. Askozaz lehenagotikan ospatzen baizen errealitate hori. Azken finean, dogmak ez du errealitatea aldatzen, bakar-bakarra garbiako uzten bezala, edo dudik gabe kristau guztiok sinisteko zer den adierazten dute dogmek. Baina errealitatea lehendik dator. Eta Ama Birjinaren zerugatzea ospatu izan da lehenengo mendeetatik. Hemen abeson ez dakit ziur noiztik, baina mende dezentez ospatzen ari gara Elizak dogma bezala proklamatu horretik askozaz ere lehenago. Ama Birjinak lagundu bezala, eman ezagula batez ere Ama Birjinaren festa guztiek halako edertasuna, alaitasuna, maitasuna nola baiteke adierazten dute. Hori sentidezagula denok bihotzean. Festek lagun dezaigutela elkarrekin hobeki egoten, elkar maiteago izaten, alaiagoak eta hobeki bizitzen saiatzen. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eskatuko dugu gaurko egun honetan Aresoko gure herriaren alde. Ama Birjinak zaindu bezala mantendu dadin elkartasunean, maitasunean, zoriontasunean eta Jesusen fedean. Euskal Zaindu jaunari Javier Baratarain, Gregorio Elantzaran, Bautista Suturza, Ramon Etxarri, Catalina, Bautista, Anastasio, Ageda, Joseba, Paulina, Pilar Otermin, Jose Saizar, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Euskal
Igo beri zugana jauna gure eskaintza gartsua, eta Andre Maria zeruetara jasoaren odoitzez egizu gure bihotzak ere, beti zuganako bidean ibil daitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztidun beti ere horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur, Maria Birjina jangoikoaren ama, zerura jasoa izan baita. Berauneko egunen batean aintzaz betea izango den, zure elizaren hasiera eta irudia. Berau du bere itxaropen eta poziturri, oraindik bidean erromes doan zure herriak. Ez duzu utzi jobian usten zen, zure semea miragarriro sortu zuen amaren gorputza. Biziaren iturria munduari eman zion gorputz garbia. Horregatik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogit ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio hontatik, hau nere gorputza data zuentzat eman dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio hontatik, hau nere odolaren kalizka eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere horregarri.
santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaturik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean kondiran gure segideak eta hildako guztiak. Bereziki, Javier, Arandarain, Gregorio Belantzaran, Bautista Soguntza, Ramon Etxarri, Katalinan, Bautista, Anastasio Agueda, Joseba, Orina Sorena, Pilar Otermin, Jose Saiza, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz dakiztik horren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senarrekin apostolusarekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez itzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko arguztu horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Santuatzaileak anestuta eta gutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea.
dela jai